Egunon eta ongi etorriak Pitu Maraton irratsaioa. Kaixo, nietu nahi. Eta ni Pitu. Gaur gure lehenengo eguna da eta espero dugu zuen gustuko izatea. Gainera gaur gonbidatu berezi bat izango da. Pista batzuk emango dizkizuegu. Politiko baten antza du. Beti bere hartzezko perutzarekin dabil. Eta gainera oso isila da. Asmatu alduzu, Ez baduzu asmatu, segurazki abesti honekin asmatuko duzuela. Isila da eta politiko baten antza dauka. Bere hartza noski bere alboan darama beti. Eta barruna berri horrek izendatzen du. Asmatu alduzue? Mr. Bean da! Iragarki batzen ondoren Mr. Beanekin itzuliko gara. Sakatara sakatun tan tan, kesun bume, kesun man, ketepeteke tanto, kesun bum, ketuni. Sakatara sakatun tan tan, kesun bume, kesun man, ketepeteke tanto, kesun ketuni. Atun klaro kalbo, sakatun kepe, kesun ketuni. Hemen ditugu minutoreko abestirik hoberena. Shakiraren abesti berria eskuratzeko bidali loba 7-8-8-3. Una loba en el armario tiene ganas de salir. Kaiuren abestia nahi baduzue bidali kaiu 7-8-8-3. Casi 4 añitos, crezco muy despacito, voy explorando soy canario. Edo wiki abestia famatu nahi baduzue bidali wiki 7-8-8-3. Wiki. Eta azkenik, gezazpide larria nahi baduzue bidali larria 7-8-8-3. Zuretzat, ia, zaputuko nuke gauero. Gazterarte. Esto es berriro Mr. Beanekin. Kaixo zituretatu. Sopozik nagoen bere gotia. Guere posten gara zuenetza dela jakitea. Bueno, bandera feliteko unea da. Nik hasiko nahi. Txikitatik entzuna izaten zen, Egia esan, idutzen izarren nuen. Eta orduan, nola bukatu zenuen antzesla izaten? Historia raroa da, baina kontatuko dizu. Plaza batek iturea konpontzen ari nintzela. Zerbait goizki atera zen. Eta bat batean, iturriko alde guztietatik ura ateratzen hasi zen. Ondoan, teresei bat lagutzen ari ziren. Tereseikoek ikustean, berregura sartu nien. Beraz, antzesle hona izango nintzela pentsatu zuten. Horrela, hasi nintzen antzesondu bat. Historia interesgarria. Alderekin jarraituko dugu. Tereseiko pertsonaia zure bizitzarekin zer ikusirik aldauka? Bai, batzuetan Tereseiko historia batzuk nire bizitzarekin oinarrituta daude. Ongi iruditzen zaizu entzulen deiekin astea? Bai, noski. Nik behar daukagu. Nola gau hortik? Kaixo, Zulisa naiz. Kaixo, Zulisa, nondik deitzen duzu? Ni Iruñekoa naiz, Sanferminak ospatzen diren lekuan. Jende asko eta zezen handiak daude, eta nire aitak zezen aurrean korrikatzen du. Oso ausarta da, gora Sanfermin eta gainera... Oso ondo, baina balderarik aldaukazu Mr. Beanentzat? Bai, zergaiti ditzen dizute Mr. Bean? Nortzea dudara. Ados. Agur, Zulisa, mi esker deitzeagatik. Agur. Beste ibat daukagu, nor dugu gurekin? Zuberose nahi. Kaixo, zuberose. Kaixo. Zer bat ere ekarri diguzu? Aztu egin zai. Azkar, ez dugu denbora handirik. Txaron pizka bat. Ama, zintzen galdera. Ea ekarri duen bere hartzezko pelutxea. Bai. Ekarri alduzu zure hartzezko pelutxea? Noski, beti nirekin eramaten. Agur, zuberaz, eskerrik asko ditzagatik. Agur. Bera, Mr. Bean, mila esker etortzagatik. Ondo pasatu izana espero dugu. Mi esker zuei gonbidatzagatik. Eta zui entzunok, eskerrik asko entzutagatik eta hemen egongo gara egunero gaurko ordu berdinean, beste gonbidatu batekin. Agur Pitu Maratonzailea. Param, param, pam, pam. Taram, param, pam, pam.